oso berde gaude. Baina kanta polita. Baina kantuaren tonua niretzako altuegia da. Eta niretzako bajuegia. Ba, etxean antxatu beharko duzu, eh? Hau abespatzako zuzendaria baino okerragoa da. Ah! Orain, herri kirolak prestatu behar ditugu. Zer? Itxi begiak ezin gaitu eraman. Itxi begiak beldurrik ez izan. Arratsaldeon, Josune altzara. Arratsaldeon, Josune, begira, iruzua lautik deitzen dizut. Kontua da, kastin bat egiten ari garela, ze gure taldekide batek taldea utzi du, eta bere ordezkoaren bila gabiltza. Animatuko zinateke? Bai, ze ondo? Ba, ze iruditzen bihar jolas orduan geratzen bagara kastina egiteko. Kanta bat eta dantza bat prestatu beharko zenituzke. Ados? Kaixo, Izaro. Kaixo, Ion. Atxeen ordua aprobetxatuko asmorik ez dala? Bai, komunidea joan naiz. Naizu, dena ondo aritzekin. Ez dut horri buruz hitz egin nahi. Barkatu, Izaro. Etzintu da mindu nahi. Lasai, ez da zure errua. Ez dut ulertzen, astosan ez ikasurik egin. Zer aritzek? Bai, WhatsApp bidali eta segituan erantzuten duen horitakoa da, eta orain ez WhatsApp ez ezer. Aian, aspertu eginda. Ba, esan dezala, baina ez desagertu. Sekulako amorrua ematen dik jendeak mezu egin ez erantzutea. Sekulakoa. Ondo gon zineten azkenengoan. Ez zinio beto. Seguro musuka hortzen. Amets, ez da darriko, aserre nago benetan. Ez dakin norekin dagoen, zertan? Ondo gongo da. Ondo egi behar bada. Zerbait esan beharko dit, ezta? Hartu lasai. Ba ez, ez dindu lasai hartu. Ez dindut gehiago. Hau gehiagizkoa da. Denak daude nire kontra. Baina zergatik, eh? Zer egin dut nik? Lagunok, gaur laguna handi bat galdu dugu. Gure aitita Joakin. Ezin dugu sinetsi. Gaur ezin zaituztegu alai agurtu. Berak alai nahi gintuen beti. Zaila gaitezen eguna irribarre batekin isten. Amets? Ze? Zatozuna, xeri hemen nire ondoan? Zai hemen ondonako. Badakit, baina zurekin hitz egiteko gogoa daukat. Etorri? Badakizu mundiala zarela, ezta? Jakingo ez dut, pa. Zuk uste? Ez azula dudarik egin. Baita lunaren zatere. Ez ara bat ere zintzo jokatzen ari gurekin. Guk zuri beti lagundu izugu espazioarekin, teknologiarekin, ametsmanekin eta guztiarekin. Eta zu horrein ez ara guri laguntzeko gai, zeureko jutsa izaten ari zara. Markatu. Entxeatu? Nola entxeatu behar dugu irratian egingo diguten elkarrizketa bat? Jon, zergatik atera duzue disko hau? Ba, gogoa eman digulako. Jon, baina ez esan hori? Hala da, ez? Beti anik ilusia handia eduki dugulako, musika asko maite dugulako. Ze ondo hitz egiten duen nire arrebatxoak. Laster Euskal Herriko lehendakaria izatera iritsiko da. Zer nahizun aritzek? Ezer ez, Jon. Ezer ez, ez. Zerbait iburuz egingo zenuten berba, ezta? Ba, bai, isilik ezkara egon. Eh? Isilik ezkarela egon. Eta gustura egon zara? Bueno, aspaldi elkarri ikusi gabeta, bai, ondo. Jeloskor nagoela pentsatuko duzu. Ba, bai, ala ematen du. Ez dala. Keskatuta nago besterik ez. Gubion artekoa hasi besterik ez da egin. Eta eritzen presentzia kordure jartzen hau. Ez duzu zertan kezkatu, ez da urduri jarri behar ere. Baina esan egia. Zuzer esan dizu. Izaro, nola zuen izen aurrekoan esan zen idan? Izaro, mesedez. Zuzer esan dizu aritzek. Asko akordatu omen da gure arteko harremanaz kanpoan egon den bitartean. Eta nirekin bueltatu nahi duela esan dit.